eskolan segiro guen, etxe euskalduna aukiko guanik. Guri etxen, hori euskaldunak ginean, euskaldunak ginean dako. Ez da beste planteamentuk egiten, ez da, eskola hori. Baina, barrezko eskolan, nik egon nintzen, 11 urtera arte. 11 urtera arte, zehera nintzen Ibarrera, ez da. Ibarrera, Berrizko eskolaz. Berrizko eskolan segiro hauen, hombre, nik ez da batxu horretan, alde batetik, monagillo eta eskolara joten nintzen. Goxin inkluso mesiemon eta gero eskolara, ez da. Horten, Elixako giruen, Elixako giroa, ez da. Elixi erlegioen giroa. Horten, gure txien, batez de Osaba Matias egaitik eta abadie, arreke izensoa kapitan de barco, ditu pizan, eta horren, betik, ektorizuan, lehenengo radizue ektorizuan gure txera. Gure txera. Baina, karo, errentero bat unetxien, radizue bat eukiki horren, etxea, esatezien, Don Modesto imotzela, Don Modesto organizti zuan berrezen ez da. Zatze giro, erligionena alde batetik, dana normatibote, orduan, bueno, hola, eta bezalatik, eskola mailan, hori edo maizu bat, regimenekue, bere aginte bien, eta, karo, eta orduen, dinu bende lagun egizatuzte. Bai Matias, baina ire peloti eukal behizuen, hiri estoian hainbeste kalte egiten. Ez da, hirie, baina guri, eta beste, eta nizia sensazioen, nio segonda, incluso beretzien hori bizera zato, bolie, pelotatxo bat emotegia, euskiaz erdean garbaiki jarren, euskiaz garbaiki jarren, ez da, eta gazteigote nio segonda, baina giro eitu ezuan, baina, kar, amaik horteko gutiko batek, ez da panik. Osea, hori, arlezin alde batetik, bestetik norma batzuk, konkulbidaz da, eta hori eskoli, bueno, para gote binen. Baina, mutiko nik batzikan, Ibarra horretik era amabi urtako nintzen nien, iti horren egiten duan, gana izan ju, beste izan ju, baina hori zuan, beste ikuspe bi bat, horretzik du bat egizta.